Bueno, seminarioan zer ikasten, eta gu azkeneko urteetan hasi ginen gaure kabuz seminarioko arduradunekin zer baimendu gabe, baina zegoen Oakeko konsiliario bat, Juan José Rodríguez, Bilboko Oakeko arduradune. Eta ez dakit nola, eroala, bintzet, deitu genion eta etorri zan eta esan genion. Guk nahi dugu amabostien behin, mundu hori, langile mugimendu hori, zer egiten dezuten eta zer ez. Eta amabost egunien behin etortzen zen, eta gurekin alkartzen ginen 8-7 lagun gure artekoak. Eta gogoratzen naiz lehenengoko txasko ero. Esan zigun, maietzaren bata da, eta orain Oakekoa dabiz lanea maietzaren manifestazio apurua potentea egiteko. Eta, bai, kontutan nauki, langileak eta dute bestea, eta urrengoko bizitan, hitz egiten zuen, eta ez dezu kontatu maietzin batean zer pasatu zen. Azkenien esan ezer egin, oak alderditik, apurat, esan bultzatu ze, PC-koak apurat nagusi egin ziren. Eta gogoratzen ez, orduen apurra lehenko referentzia. Baina, arazo batzu badaude justizia asuntuan, PC-koak protagonismo eramaten dutelako, eta orduen zuek justiziarekin ez dezute bultzatzen. Orduen hori, lehengoko nire burua usteak, ez? Guk geunkan, ez dakit nundik etorrike, referentzi bat Lionen obispo bat zegoen, Monseñor Ansel, eta hori izan Zapatero Remendon. Etxeko atarian, orduko lehen hau egoten ziren bezala, atarian berak zapata konpontzen egiten zuen. Eta gero, arratzaldean, egingo zuen beste gauza batzuk. Baina orduan guretzat hori referentzi bat izen zen, ez? Eleixa, ze ordureko ere Euskal Herrian hasi zen movimentu bat, Eleixa pobrea danontzat hobea, kantatzen. Eta orduen, hor, zerbait susmatzen dugun seminariotik kanpo. Azkeneko urteetan gertatzen da Gabika, Alberto Gabika, kartzelara monasterio baten sartzen dute, eta hori gogoan izaten dezu. Nortzuk izan zineten 6 edo 7 horiek alkartzen zinetenak? Bueno, gure kursokoak, Zuen taldekoak. Gure kursoan belda klaseak ematen hasi zenean, guretzat izan, ez da bit, kanpora begire jarri ginen ez. Gabika ez baina. Ez, Gabika zarragoa zan, eta bai. Eta orduen Durangoko Juan Mari Arregi, eta gero Bikandi, Uri Ruizen, zenitarteko bat, Uri Ruizen amamak denda bazuen trenbidera Maile-Bizenetik eskerretara joen, eta han, Ermodo kalean, uste da. Ermodo ez dakiz ze kale izango da. Bueno, eta horkoa, eta 7-8. Eta,
ba hori, geunkan, apurat, seminarioko zuzendariak organizatuta zegoen. Gu gaude erara, ez dakit nola, baina horti sortu zen hori.